Bai, egunon, bore da, galestarrez. Aurtengoan, esango dugu, 3. aldia dela hizkuntza gutxitu batean egunon esaten dizueguna. Izan ere, Atlantikaldiaren baitan, 3. aldia da, era honetako egitasmo bat burutzen dugula. Lehenengo urtean, duela 3 urte, Galiziarekin burutu genuen, iazko urtean berriz Kataluniarekin, eta urten Galesera begira jarri gara, beraiek ekarritako ikurrak eta emanaldiaren izenburuak adierazten duen bezala. Eskerrik asko guztioi hemen egotagatik, egia esan pozgarria da egin dugun lan guzti hau hemen zuen aurrean aurkeztu ahal izatea. Ezpaderes gogoratuko dugu, Errenteritik gatozela, herri arte eskola gara, bai? Eta aurten, 3 artista galestar gonbidatu ditugu, 2 musikari eta dantzari bat, eta, pixkanaka egitasmo honen baitan halako metodologia bat edo ezartzen ari gara, eta orduan martxoan edo udaberrian etortzen dira lehenengo aldiz bertara, eta gure eskolan burutzen dute egun batzuetako egonaldi bat, zeinetan hainbat tailer burutzen dituzten gure ikasleentzat, bai musikatik eta dantzatik abiatuta, eta bestetik baliatzen dugu ere hitzordu hori gaurko egunerako emanaldia ahalik eta lotuen uzteko, Nez eta ondoren, gure irakasle eta ikasleek hainbat entxegu egiten dituzten, batez ere udara aurretik, dena fin uzteko, zeren Atlantikaldiko datak direla eta ikasturte hasi eta jarraian heldu behar zaioni. Gehiago luzatu gabe, aurkeztuko izkizuet bat gaurko 3 artista bereziak, batetik Patrick Grimes biolinean, bestetik Willem Bowen Rees kantuan eta gitarran, eta azkenik Angarat Harrop dantzaria, gero ikusiko duzue, txalo bat, entzungo du. Beraiei txalo bat jodiegunez, uste dut ere gure irakasleek ere txalo bat merezi dutela urte osoan egin duten lanagatik, beraz, txalo bat. Eta azkenik, guzti honi zentzua ematen diona ikasleak dira. Gu azken finean eskola bat gera eta egitasmo guzti hau ikasleentzat egiten dugu, edo ikasleekin batera egiteko egiten dugu, beraz, txalo bero bat ere ikasleentzako. Besterik ez, emanaldiak hitz egin dezala, zen ikuste hori dela egokiena, eskerrik asko guztioi, eta ea emanaldi eder batetaz gozatzen dugu. Mila esker.
Bildoz kantaria naiz, egiten dut oskautatuen etxean, Terzakur berteska. Bildoz kantaria naiz, egiten dut oskautatuen etxean, Terzakur berteska. Lotu nazatzu edo, joango naiz iesi, ez zaitu behar baina ez nazazu utzi. Lotu nazatzu edo, joango naiz iesi, ez zaitu behar baina ez nazazu utzi.
lawer awr mewn mwynder main Bymyndig I san Is agel Yr oedd dy gwmni'n well na'r Eskerrik asko.
Atlantikaldia. Diolch o galon. Mae'n blesar mawr iawn I fi ac fi siŵr hefyd I Patrick ac Angarad dod yma I Wlad y Basg I rhannu ein cerddoriaeth efo chi ac efo'r cerddorion anhygoel o Eri Arde Esgola. Mae o'n brofiad hyfryd iawn a gobeithio fedrwn ni cario ymlaen rhannu ein diwylliannau a'n cerddoriaeth yn y dyfodol. Felly diolch o waelod calon I chi. Caisio, Ewunon, Gwilym Nais, eta nirekin batera Patrick eta Angharad ere aurketzen dizkizuet. Galesetik etorri gara Euskal Herriko kulturarekin topaketa bat burutzeko. Herri bezala gauza asko partekatzen ditugu. Eskerrik asko Herri Arte Eskolari gonbidapenagatik eta hau guztia piztiteko aukerakatik. Eta gure kultura eta hizkuntzak lau haizetara zabaltzeagatik. Eskerrik asko.
Manghariati eleni, manghariati eleni, manghariati eleni, yn gwisgo hosan las. Ai chwrlys bach yn dangos, ai chwrlys bach yn dangos, ai chwrlys bach yn dangos pan fydd hi'n rhodio mas. Ma llawer am ei charu, ma llawer am ei charu, honna nhw byth mor trodd. Cans gyda mi mae'r allwedd, cans gyda mi mae'r allwedd, cans gyda mi mae'r allwedd, fi gan waith yn y clodd. Llawer am ei charu, ma llawer am ei charu, dwi'n nabod dau neu dri. Be sy'n bod ar ffyliad dylion, be sy'n bod ar ffyliad dylion, be sy'n bod ar ffyliad dylion, am gael ein hariad i. Ma llawer am ei charu, ma llawer am ei charu, honna nhw byth mor trodd. Cans gyda mi mae'r allwedd, cans gyda mi mae'r allwedd, cans gyda mi mae'r allwedd, fi gan waith yn y clodd. Manghariad i eleni, manghariad i eleni, manghariad i eleni, yn gwisgo hosan las. Ai chwrlys bach yn dangos, ai chwrlys bach yn dangos, ai chwrlys bach yn dangos, pan fydd hi'n rhodio mas.
berria, triste eta doiber, horrekin gorputz dagoen. Gure gitarrarekin irten nintzen, natura elona da. Eta orduan ikusi nuen, kimu batzua eta. Zazteatara joaten hasi nintzen, beguaren ekaita. Batzera, irten zela, kimu batzua eta. Kimu batzua eta. Kimu batzua eta. Asatu baitzan, salga gaitzan, kimu batzua eta. Bueno, ondo aldi joa. Gu hemen barrenen disfrutatzen egia eta izarri patxitan gaude, baina guztua gaude. Bueno, ikusten dezute, nik uste kimu bat sortu dugula, baina Euskal Herria eta Kalesen artean, ez? Oso errexea izan da, hiru lagun hauekin lan egitea, oso profesionalak izan dira, baina profesionalaz gain jende errexe eta jatorra izan da. Lehen binateke esan bezala, bueno, lan talde politia osatu dugu, lan asko egin dugu, beraien koreografik ikasi ditugu, dantzak, musikak. Besterik gabe, esan plazer bat izan dela, kimu hori loratzen dan, eta guk area juteko oportunidade bat dugun, edo berriz ere errepikatzeko beste urte batean, ikusiko dugu. Beraz, Diogen Balj, Patrick, Will eta Angarat, eta segitu, disfrutatzen.
Venga ba, gero arte. Torino, Lanchiar, Pensra, Cambria, Billy, Sabana, Cambra,
siete dalle tria, questa lasse si dà una convicchia, erben a brani, branen till det, lycka stämmer, läsa bara hundra. Bueno, baina amaitze aldera goaz, besterik gabe eskerrak emate besteke etzaigu gelditzen, beraz berriz ere eskerrik asko, Patrick, Will eta Angarati, honet hortzaetik, eskerrik asko ikasle eta irakasle guztiei, lan handi egin dagulako, teknikuei eta eskolan hainbat eta hainbat lan eta papeleotan ibilidean guzti hauei. Mila esker Atlantikaldiari ere, plaza txukun hau eskaintzagatik, eta honen bestez, orain guri tokatzen zaigu beraiei gure musika pixka bat erakustea. Beraz, Fandako Tarrinari batekin bukatuko dugu emanaldi hau. Mila esker eta hurren arte. Guapo.
Bueno, beste bat bai o ez? Es un cuchillo, espero. Oiga.
Eskerrik asko, Atlantikaldia! Eskerrik asko Atlantikaldira etortzeagatik. Gogoratu, datozen ikuskizunen egitaraua kontsulta dezakezula atlantikaldia.errenteria.eus webgunean edo gure sare sozialetan. Gracias por venir a Atlantikaldia. Recuerda que puedes consultar las próximas actuaciones en nuestra web atlantikaldia.errenteria.eus o en nuestras redes sociales.